Eskerrik asko, arratsaldeon, eta mila esker benetan gaurko elkarrizketa honetara gonbidatzagatik. Benetan aukera bikaina eskaini didazuelako laurteren ondoren Donostiara itzultzeko, izan ere ez dut aukerarik izan hiri hau ezagutzeko eta bertan oroitzapen onak eta lagun onak gordetzen ditut, izan ere nik izan ditudan erantzukizun nen ondorioz, oda ingurumen erantzukizun ondorionez, benetan oso astebetegarri, oso gozagarri izan diren une asko izan ditut, batez ere Euskadin izan ere erkidego autonomo aitzindari izan da ingurumenaren arloan, eta berrikuntzaren eta garapen teknologikoaren aldertik irtenbide batzuk eman izan dira hondakinen tratamentuan, edo zoruen kutsak eta eragozteko moduan, eta horiek erreferente izan dira gero Espainiaren gainerakoan. Xabierrek aipatu duenez, administrazioekin egiten den elkarlana ezinbestekoa da, izan ere ingurumen auziek lotura handia dute garapen ekonomikoaren modeloarekin eta baita modelo kulturalarekin ere, hau da gu bizigaren gizarteko paradigmarekin ere, beraz ingurumenak ezin du alde batetik bakarrekoan eta pertsona baten eskutik joan, naiz eta pertsonari ministro izan, administrazio bakoitzak ditu bere kompetentziak eta hiritarrek ere euren esparruan badute eskumenik eraldaketa horietan ekarpenak egin ahal izateko. Jasangarritasunaren eta segurtasunaren ikuspegitik hitz egiteko eskatu didazue, beraz ingurumen arriskuez hitz egingo dut lehenik, arrisku horiek aipatzen ditugunean, hiru kategorietako, hiru mailetako arriskuak aipatzen ditugu. Batetik kutsadurarekin lotutako arriskua, kutsadura lehen gaiek euren egoera naturalean dutenetik sortu izan daiteke, baina baita ere produktu kimikoen erabileratik, produktu industrialen erabileratik ere horiek izera toksikoa edo arriskutsua dutelako sarritan. Eta nazioarte mailan dugun lehen erreferentzia eta kutsadurari dagokionez aipatu beharrekoa da biologa amerikar baten lana, Raquel Canso, eta bertan Primavera Silenciosa izeneko lana egitaratu zuen, hau da udaberri isila, eta bertan biologa honek egindako behaketa agertzen zen eta aipatzen zuen DDT batek ze arrisku ekartzen zituen arriskuarentzat eta ekosistementzat. Raquel Canso bere lanaren emaitza ikusi gabe zendu zen, eta Espainian baino lehen bere herrialdean gertatu zen hau guztia, eta anekdota gisa aipatuko dut Europar Batasunak arriskuen ebaluazioa aipatzen zenen, ni oraindik ministro nintzela, eta nik odol analisiak egin dituen voluntarioki bertako sustantzia toksikoak aztertu ahal izateko, eta egia da aztertu ziren ministro guztietan bakarra izan nintzela sustantzia hau aurkitu zena, izan ere ni 1951 urtean jaio nintzen eta Espainian oraindik erabiltzen zen sustantzia hori. Beraz, kutsadura osasunean arriskuak dituen gertaera bat da, eta bertan airean, zoruetan, urean, gure uretan ere arriskoa sortzen du, eta beraz hori bloke batean sartuko dugu. Bigarren bloke batean baliabide naturalen aitzea aipatuko dugu, batez ere berreztagarriak ez direna kasu horretan aipatu behar ditugu, petrolioa eta hidrokarburoak, izan ere erreserba volumen bat dute eta euren aitzea gortze horren baitan jarduten dugu, eta hemen nazioarte mailan lehen deialdia hartu behar dugu, aipatu behar dugu Erromako klubak 72. urtean egindako lana, hau da azkundearen mugak lan hori, eta aldi hori petroliaren krisiarekin batera gertatu zen, krisi horrek petroliaren prezioa asko handitu zuen eta horrek nazioarteko instantziak behartu egin zituen, edo dialdi bat luzatu zen behintzat, benetan baliabide horrek zituen agortze arriskua, izan ere ezinbestekoa zen baliabide hori gure modelo ekonomikorako, hau da erregai fosilen erabilera ezinbestekoa zen garai hartako gizartean. Eta badago beste enfoke bat, arrisku, ingurumen arriskuetan, batez ere integratuagoa dena, eta
Bere horretan naturan ditugun zikloak behan ditzakegu, batak bestearekiko duten elkarra eragina azter dezakegu, eta ziklo horien dinamika kontuan izan da, ba, ez, kontuan hartzen ez badugu, izaera itzuli ezinezko ez edera bat gertatu daiteke, hau da, bertan ditugu planetako muga batzuk, limites planetario esaten zaiona, eta hauek Estokolmoko Resilientzia Institutuko ikaslekin dagoa, Johan Proxtonek zuzenduriko talde batek identifikatu zituen eta 2009-tik publikatu izan dituzte sistematikoki bertako aurrerakoiak, eta bertan 9 planeta muga aipatzen dituzte, eta horiek ez genituzke gainditu behar, horien artean dakogu klima aldaketa, noski klima aldaketa aldatze bat da HBO-aren oreka horretan, hau da gizakiak sortzen duen HBO horren, eta atmosferan lortzen biltzen den hori, eta negutegi efeko sortzen duen HBO horren. Gora, baina badira beste muga batzuk ere gainditzen ditugunak, bioaniztasuna horien artean, espezien aniztasuna, aberastasuna, horrek elkarreraginak izaten dituelako bizikatean, bertako espezie guztietan, animalietatik ikasita, landaretaraino, eta horiek elkar menpekotasunezko mekanismoen bidez batzuen bestearen beharra dute, eta beraz asko kentzun zuten arriskua suposatzen duela, erleak desagertzeak, izan ere erleak ezinbesteko zeregina dute polinizazioan, eta beraz baita nekazaritzaren eta bertako gai batzuen jasangarritasunean ere, beraz bioaniztasunean dugun galdera horietako bat da basoak galtzea, deforestazioak, basoak galduz ari gara eta zoragarriak izateaz gain, eta benetan guretzat unkigarri diren arren edo izara estetikoa duten baso horiek ezinbesteko zeregina dute, izan ere bertan negutegi efektua duten gasak biltzen dira eta horiek klima aldaketari eragiten diote, baina zuhaitzek absorbitu egin ditzakete sustantzia horiek, zuhaitzen erroek ere uretan edo zoruan dauden sustantzia kutsakorrak xurga ditzakete, eta beraz benetan birika gisako badia, da atmosferak garbitzen duen birika handi bezala ikusten ditugu basoak, eta bertako ezetasuna handitzen dute, euria eragiten dute, hitz egiten dugu sarritan ibai horizontalez, izan ere hori da zuhaitzek eurek sortzen duten ezetasun kopurua, eta horrek sortzen du gero euria. Beraz, zuhaitzak eta euriak oso lotuta daude, uraren kalitatearekin eta kantitatearekin ere lotura dute, beraz, zuhaitzak galtzen ditugunean, benetan gure atmosfera garbitzeko gaitasuna galtzen ari gara, eta ura garbitzeko gaitasuna galtzen ari gara, ezin dugulako euri hori sortu, eta beraz ezin ditugulako lehorte epealdi horiek garaitu, baditugu beste ziklo batzuk, nitrogenoarena eta fosforoarena horren artean, eta bertan arrisku uneetara iristen ari gara, izan ere pestizida gehiegi biltzen ditugu gure zoruetan, gure uretan, eta horrek azken batean aldaketak ekarritzakete, eta ba, atzera ezinezko aldaketak izan daitezke batzuk. Muga horien artean esan dezakegu gizateriak lortu duela aurrera pauso positiborik ere, eta hor ozono geruzaren aiketan ikusten dugu, hori izan zen zientzialariek aztertu zuten lehen eraginetako bat, zulo bat antzeman zuten gure atmosfera babesten duen geruza horretan, eta izan ere geruza horrek eguzki irradiazioak azalean sortzen dituen kalte horiek engatik babesten gaitu, eta beraz ozono finen duten leku horietako herrialdeetan izaten dira azaleko minbizia gehien eta ikusmen arazo gehien, izan ere babes natural bat galtzen ari gara, beraz bertan nazioarteko hitzarmen bat lortu zen, Montrealeko hitzarmena lortu zen, eta horrek arrakasta izan du, egin batean behintzat, izan ere sustantzia batzuk beste batzuekin ordezkatu dira, eta horiek ozonoan duten eragina txikiagoa da. Planetako muga horien artean ur gozoaren, ur gezaren galera ere aipatu behar dugu, izan ere dauzkagun ur erreserben 3% bakarrik da geza, eta beraz gure planeta urdina da, eta gehiena ura da, baina uraren gehiengoa ur gaztia da. Beraz, gure glaziarak urtzeaz gain, eta bertan
eta altuera ezberdinetan bildutako ur hori galtzeaz gain, ba, gure ur gez erreserba horiek galtzen ari gara, ezinbestekoak direna gizaterako hiru horren horiek garrantzitsuak dira, izan ere elkar eragina ere badute, izan ere edonolako kutsadurak bioaniztasunean eragina du, espeziak galdu egiten ditugu euren habitatak kutsatzen ari direlako, esate baterako klima aldaketak eragina du, beti ere uraren eskasian eta elikagaien gabezia horretan, eta horretatik guzti horretatik gaur egun esan dezakegu, eta tinko esan dezakegu, nahiko informazio zientifiko duen belaunaldi bat garela, gure inguruan gertatzen denaren inguruan, beraz, lehenengo belaunaldia gara, eta belaunaldia zaren izenaz, ari naizenean ez ditut adin ezberdinak batzen, baizik eta momentu honetan gure planeta partekatzen dugun multzo horretaz ari naiz, eta egia da, behar adina ezagutza zientifiko dugun lehen belaunaldia garela, ohartzeko benetan, nola baiteko kolapso baterantzkoa zela, izaera ekologikoa duen kolapso baterantz, eta hori horrek gero eragin izango duela ekonomian eta sozialan, kolapso ekonomiko eta soziala ere eragingo du ingurumen kolapsoaz gain. Eta era berean behar bada geu gara lehenengo belanaldia benetan nahikoa eragin izango duen zerbait egin dezakena kolapso hori geldiarazteko. Beraz, eratzukizun handia duen belanaldia gara, bat bertako paradigma ekonomiko aldatzeko duen beharra, izan ere hori da fenomeno horien guztian atzean dagoena. Eta denbora honetan guztian eta askoko oraindik horrela pentsatzen dute, beti lotu izan du da hazkunde ekonomikoa, enpleguaren sortzea eta ongizate materiala, nola baiteko hondakinen belaunaldiarekin, habitaten suntxiketaren habitatekin, izan ere ezinezkoa zirudien hori saiestea, hazkunde ekonomikoa nahi bagenuen edo enplegua sortu nahi bazen, ba, iruditzen zitzaigun hori ordaindu beharreko kalte bat zela. Baina badugu esperientzia bat herrialde batzuetan non barne produktu gordina azten ari den, enplegua azten ari den, Espainiako datu ekonomikoak baino hobeak dituzten herrialdeak badira, eta era berean emisio kutsakor horiek, igorpen kutsakor horiek gutxitzen ari direna, kutsadura gutxiago sortzen dutenak, eta beraz bertan badago nolabait lotura bat aktibitate ekonomikoan eta arrisku, ingurumen arriskuen artean. Hori gertatzen da Dinamarkan, esate baterako Danimarkan, ingurumenaren variable hori txertatu eginda bertako politika ekonomikoan eta politika energetikoan eta mugikortasunaren politikan eta hirigintza politikan, eta naiz eta gaur egun oraindik ba lezio askorik emango ez diguten, egia da momentu honetan kontzientzia oso orokortua duen gizarte batela, eta badakitela ongizate materialaz gozatzeko ez dela saiestezina kutsadura edo habitaten suntxipena edo negutegi efektu duten gasen igorpena. Hau da, lortu dezakete ongizate material hori euren behar izanak ase ditzakete eta era berean oreka ekologikoa ere lor dezakete. Nola kombinatzen da hori guztian? Ba, benetan eragina duen lehen hitza eraginkortasuna da, hau da, gure baliabide naturalen eraginkortasuna. Erromako klub hori 1972ko txosten horretatik aurrera beste txosten asko egin ditu, eta bada txosten bat lau faktorea izena zuen txosten bat egin zuen, eta txosten horrek edo lau faktore horrek esan zuen lor genezakeela lau bider gehiago sortzea benetan erabiltzen ari ginen lehen gaien laurden bat erabilita. Esate baterako, elektrizitate gehiago sort dezakegu, baliabide natural gutxiago sortuz eta gutxiago kutsatuz. Eta hori ez da utopia bat, naiz eta Espainian zoritxarrez atzerapen handiak izan ditugun energia berriztagarrien artean, gure ingurunera begiratzen badugu, ikusiko dugu Alemaniaren gisako herrialde batek momentu honetan baduela bere elektrizitateen 30%-a baino gehiago energia berriztagarrietatik sortua dela. Alemaniak, Espainiak dituen eguzki ordu erdiak ditu, eta energia fotovoltaiko erabiltzen duten askoz plaka gehiago ditu txertatuta euren
etxeetan eta bertako bizilekuetan, eta beraz autokontsumoa deitzen zaion funtzionamendu horrekin, egia da gaur gure gaur egungo gure gobernuak benetan blokeatu egiten duela ekimen hori, eta egia da aurrerapena ekartzen duten prozesu askoren kontra egiten ari garela. Eta ez bakarrik garatutako herrialdetan, Europako herrialdeak diren gisa, badira aurrerapen oso garrantzitsuak, oso interesgarriak, gaur egun arte benetan ingurumenaren auziaz ardurarik ez zutela ziruditen herrialdetan, Txinan esate baterako, Txinako airearen kutsadurak urtero 1.000.000 pertsonatik gora hiltzen du. Aire kutsadurak bakarrik segurenik ikusiko zenuten, bai telebistan edo bertara bideatuz gero, egun askotan, ia ezin dela maskararik gabe kalera irten, izan ere bertako airearen kalitatea hain da txarra, non gaixotasunak sortzen dituen, eta kontuan hartzen badituku, Espainian ditugun datuak, adierazgarria da, alaber, askoz pertsona gehiago hiltzen direla aire kalitate txarragatik, autoistripuengatik, egia da autoistripuetan 1.000 biktimatik bera dauzkagula, baina aire kutsaduraren biktimak Espainian 16.000-tik gora dira. Gaur egun zer gertatzen da? Ba, biktima isilak direla biktima horiek. Raquel Kasoka aipatzen zuen espresiora itzuleiz, udaberri isil hori aipatuz, izan ere asma, alergia edo biriketako xetasunak dituzten gaixoak garaia garez lehendik hiltzen direnak bertako aire kalitatea txarra dela, batez ere Madril gisako herrialdeetan, pertsona anonimoak dira eta ez dira aldizkarietan agertzen urrengo gunean, autoistripoak daudenean guztiok izan dezakegu zuzeneko informazioa, baina aire kutsaduraren biktimak ez dira egunerokotasun horretan agertzen, baizik eta txosten, mediku txostenetan bakarrik agertzen dira, edota zientzialaren txostenetan agertzen dira. Beraz, zailagoa da benetan bitartekoak hartzera edo irtenbideak bilatzea, hain kausa efektu eragin zuzena ikusten ez dugunean autoestripuetan gertatzen den bazara. Esaten nuen moduan, egia da gaur egun badaukagula nahikoa froga zientifiko, ba, ez eragiteko aitzakiak izateko, izan ere gaur egun berrien diren analisi ekonomikoek agertzen dute, batez ere ingurumen aldaketan, klima aldaketan, askoz garestiagoa dela orain bitartekoak ez hartzea, hemendik urte batzuetara hartzea, baina beraz garestiago ateratzen zaigu orain ekintzarik ez hartzea, bere hortan geratzea, modelo energetikoa aldatzea, baino eta hau nazioarteko eztabaidaren zati da gaur egun, badakizue klimaren goi bilera bat izango dela urte honen amaieran Parisen, eta benetan orea da niretzat, ba, kumbre horretan edo goi bilera horretan parte hartuko duen pertsonetako bat nire taldeko zati izan zen, Teresa Rivera, bertako idazkari, nire taldeko idazkari izan zen, eta gaur egun Parisen dago, benetan implikazio lan handi bat egiten ari da, bertako edabideen, gizarte zibilaren eta Europako gobernu arteko implikazioa sustatzen ari da Parisen, benetan erabaki lotesleak har daitezen, eragin unibertsala duten erabakiak har daitezken, eta epe ertainera eta epe luzera benetan eraginkorrak izango diren erabakiak har daitezen. Eta ni optimista naiz zenbatean, izan ere ikusten dut azken urteetan kontzientzia hori eta klima aldaketa gertatzen ari den zerbait dela ikuste hori, kontzientzia hori ez dena etortzeko bat, ezik eta gaur egun dugun zerbait den hori ikusten ari gara, kontzientzatzen ari gara, izan ere fenomenoak, naturako fenomenoak indartuz doaz eta gero eta sarriago datoz eta gero eta indartxoago, hemen Donostian ere Kantabriako itsasartean izan dituzue episodio batzuk, gertara batzuk bertako itsasoko dinamikaren eta uolden artean bertako urakanak ere bizi izan dira, eta horiek lotura handia dute ozeanoaren eta klimaren artean, eta azkenean gero eta gehi eragin handiagoa dute kostako biztanlerian populazioetan, baina Afrikako kontinentera joaten bagara, lehorteak gero eta luzeagoak direla ikusiko dugu, goseteak gero eta handiagoak direla ikusiko dugu Afrikako puntu askotan, eta gatazkak sortzen dituztela ere ikusiko dugu. Esan dezakegu Darfurreko gatazkak, Sudango estatuan izandakoak,
lotura dutela klima aldaketarekin izandakoarekin bertako lehorte garaiorgatik, baina askoz berriagoa den gertaera bat Sirian duela urte batzuetatik ona, badago ur eta elikagai eskasia bat eta horrek eragina du eta zerikusia du bertako herrialdeak joan berrizatarekin, desplazatu berrizatarekin eta beraz era, gero eta ondorio larriagoak direla ikusten dugu. Ikusten dugu batirela 25 milioi pertsona munduan bere etxeetatik, bere bizilekuetatik joan beharra izan dutela klima aldaketaren eraginez. Eta horrek hausnarketa etiko batera garamatza. Klima aldaketa geuk sortu dugu portzentai handi batean, eta batez ere herrialde industriatuenek sortutako zerbait izan da, petrolio gehien erabili dugunak, bertako erregai fosil gehien erabili ditugunak izan garelako, eta klima aldaketaren ondorioak batez ere eragin gehiago izan dute klima aldaketa hori ia eragin ez duten herrialde horietan. Eta hori gertatzen da Afrikako herrialdeetan, Sahara zegoaldeko Afrikan, izan ere herrialde honek 104 baino gutxiago igortzen du atmosferara gas hauen inguruan, baina Estatu Batuak eta Japonek 80an eta 90 bitartean egindako igorpenen, gas igorpenen 180 baino gehiago eragin dute, beraz badugu erantzukizun historiko garrantzitsu bat, eta badaude biktima batzuk klima aldaketak eragindakoak direnak, eta batez ere herrialderik txiroenetako jendeari eragiten diotan, bertan babes gutxiago du bertako biztanleriak, eta aurre ikuspen gutxiago daude klima aldaketak dituen eraginaren inguruan, beraz parekotasunaz, ekitateaz hitz egin behar dugu, eta ez dugu nazioarteko akordio seriorik lortuko baldin eta auzi etiko hauek guztiak mahai gainean jartzen ez baditugu. Afrikako herrialdeak, Pazifikoko uarte herrialde ezberdinak desagertu egin daitezkeenak, itsas maila gora eginela, Karibeko herrialdeak izan ere eurek sufritzen dituzte uholde gehien eta urakan gehien, eta horiek exigitu egiten diete garatuen dauden herrialdei nolabait konpentsatzeko edo orekatzeko modelo ekonomiko batek sortutako ondori horiek baretzen, eta herrialde horiek garapen garbiago bat izan dezaten laguntzeko, energia berriztagarrietan oinarritutako herrialdeak izantzeko, eta bertako deforestazioa etengo dugun berme batzuk eskaintzeko, eta horretan gaude. Belaunaldi berri baten aurrean gaude, agenda berri baten aurrean gaude, 2030 agenda Nazio Batuek duela gutxi onartua izan da, eta bertan kombinatu edo bateratu egin nahi dira segurtasun elementuak, elikagaien segurtasuna, uraren irisgarritasunareko segurtasuna, ondamedi naturalen segurtasuna, hori uztartu egin nahi da pobreziaren kontrako borrokan, goseten kontrako borrokan, berdintasunaren aldeko borrokan, eta planetako osasun baldintzak hobetze aldera ere bai. Eta hori guzti hori lotuta dago. FAO aspaldian esan digu ezingo dugula planeta osoaren elikadura bermatu, bertako bioaniztasuna babesten ez badugu, bertako espezien aberastasun hori mantentzen ez badugu, izan ere horrek ahalbidetzen digu plagei aurre egitea, lehortei aurre egitea, hau da, bizikate hori babestu egin beharko dugu horretarako. Eta beraz munduko elikadura gainditzeko ez da nahikoa zoru berriak lantzea, ez pestizida gehiago erabiltzea. FAO-k dio gehiago babestu behar ditugula oreka ekologikoak, gure planetako oreka ekologikoak, eta batez ere zuen ere galdera erantzuteko etorri naizenez, nik konfidantza elementu hori utzi nahi dizuet hemen etorkizunari begira, eta bi arrazoi emango dizkizuet horretarako. Batetik, pentsatzen dudalako komunitate zientifikoak lehen esan dugun moduan aurrera pauso handiak eman dituela gure munduaren globaltasun hori ikusten, eta bertako arazoen arteko harremanak zeintzuk diren ulertzeko, eta baita erantzun teknologikoak lantzeko ere, izan ere horiek albidetuko dute arazo, ingurumen arazo hauen kausak borrokatzen. Eta bestetik, gero eta hiritar gehiago daudelako kontziente direnak,
kutsadurak euren osasunean eragina duelaz. Gure osasuna kinkalarrian jartzen garela, gure aurren osasuna arriskuan jartzen ari garela, balin eta ez badiegu erronka hauei aurre egiten. Eta horrek esan nahi du, hobeto informatutako herritarrak dauzkagula eta exigenteagoak izango direla gobernuek duten zereginaren inguruan eta enpresak duten egitekoaren inguruan. Sarritan hitz egiten dugu ekonomiak politikan duen eraginaz eta beraz lotura hori desegin egin behar dugu. Merkatu famatuek, merkatuek politikatik albidetu diegun espazio hori okupatu dute, espazio hori hartu dute politatik uste genuen, barne produktu gordina handitzen bazen guztia konpon genezakela, enpresei askatasuna ematen bagenien alik eta zerga gutxien gehituz, horrek enplegua sortuko zuela pentsatzen genuen eta aktivitate ekonomiko bultzatuko zuela pentsatzen zuen gaur egun eta azken urte hauetan bizi dugun krisi hori ikusirik begiak zabaldu behar genituen lehenagotik eta politika berri bat sortu ekonomia erregulatzeko eta muga batzuk zehazteko. Bai, izaera soziala eta ingurumen izaera duten muga horiek finkatzeko. Hori da guk belaunaldi gisa dugun erronka, ez bakarrik Espainian, baita nazio artean ere, gobernantza bat eraiki behar dugu, politika bat eraiki behar dugu, ingurumenaren eta gizarteak dituen beharren arteko lotura hori ikusten duena, ingurumena eta aurrerapen soziala, eta ingurumena eta ekonomiaren arteko harreman horiek argi ikusten dugula, ez da ezinezkoa, baditugu horretarako tresnak, baina horretarako gizartearen bultzada handi bat behar dugu, eta determinazio handia behar dugu, erantzukizun publikoak ditugunon aldetik edo enpresa erantzukizuna ditugun aldetik. Eskerrik asko zuen arretagatik. Gracias, eskerrik asko, Cristina. Eskerrik asko, Cristina, ongi baderitzo zuen, ez da baidari ekingo diogu. Hori izango da aberasgarriena eta saiatuko gara denon parte hartzea bultzatzen, beraz lehenik ba, gure asmoa publikora galderak zabaldu izan ditzake eta beraz zabaldu egingo dugu txanda hori eta ikusiko dugu ea nor animatzen den galdera bat egitera hor atzean. Ikusten ditugu, mesedez zutitu eta esan nortzuk zareten, ba, zuek ezagutu alizateko. Mikrofono. Mikrofonoa iritsi arte zain egongo gara. Arratsaldeon. Bueno, a ver qué opinión te merece, te parece, ¿no? Pues yo qué sé, yo soy aquí de Donosti y bueno, me preocupa un poco pues varios temas de actualidad aquí de Euskal Herria, digamos, ¿no? Como puede ser el tren de alta velocidad, la energía que va a utilizar, el impacto que va a tener en la ecología y en el medio ambiente, ¿no? Y bueno, otro tema también puede ser la construcción de la incineradora. Y bueno, pues a ver un poco tu opinión y también como ciudadano, pues a ver qué se puede hacer, qué crees que se puede hacer, pues para disminuir la contaminación, ¿no? Por ejemplo, como si habría que impulsar desde las instituciones, pues el reciclar o cómo lo ves este tema. Vale, es que recasco. Hacemos varias y así. Sí, sí, si queréis hacemos una ronda. Si os pido sí. Que digáis vuestro nombre para conocer, digamos, cada uno. Enrique. Vale, es recasco. Hacemos alguna otra pregunta y así ya tenemos una batería de preguntas para que Cristina vaya respondiendo. Me llamo Joaquín, muchas gracias por todo, Cristina, y a ti también. Uh-huh. Bueno, es una pregunta muy sencilla, pero que da vueltas en mi cabeza. Es conocer tu opinión sobre el impuesto al sol. Gracias. ¿Alguna pregunta más? Tenemos por aquí, ahí también hay alguna pregunta. Hola, buenas tardes. Bueno, mi nombre es Pedro, Pedro Lasa. Vamos, y la pregunta es algo bastante relacionado con el, bueno, no solo con el País Vasco, es ciudades, cambio climático, lluvia, impermeabilización del suelo,
inundaciones, contaminación y estrategias para frenar todo eso. Las ciudades verdes, ¿en qué consisten? ¿Qué pretenden? ¿Qué efectos positivos generan? Etcétera. Una precisión, y esto no es por cortar ningún debate, todo lo contrario, es por enfocarlo. En principio, el enfoque que tenemos en un poco la jornada también es relacionado con políticas europeas, con la Unión Europea. Entonces, sí os agradecería que podamos encajar un poco las preguntas y los comentarios en torno a ese enfoque de Unión Europea. Es el enfoque que tiene estas jornadas. Eso no quita para que se pueda preguntar de todo, no estamos cortando el debate, sino tratar de enfocarlo en lo que es el enfoque de las jornadas. ¿De acuerdo? Una última y si quieres luego, porque no se acumulan los temas, pasamos Daniel, a Cristina. Sí. Quería preguntarle a Cristina si no cree que hace falta una política energética común a nivel europeo en un tema tan relevante y estratégico como es la energía. Porque a día de hoy hay ideas muy buenas, pero estamos viendo que al ser competencia de los Estados miembros, al final cada Estado hace lo que quiere y tenemos el ejemplo de España, que va navegando contra corriente. Empezamos, Cristina. Aquí hay otra. Venga, una última. Fermín. Me llamo Fermín Leizaola y quisiera preguntarle a ver qué va a pasar con las huertas solares. Muy bien. Bueno, hacemos esta primera ronda. Hay bastante material. Primero, la primera pregunta de Enrique era sobre el tren de alta velocidad. Cuando hablamos del impacto ambiental de cualquier actuación, en este caso es la infraestructura por una parte y el modo de transporte al que nos referimos, siempre tenemos que contemplar las alternativas que existen, en este caso, para transportar viajeros, pero también para transportar mercancías. Yo creo que España es un país que ha hecho una inversión extraordinariamente alta en trenes de alta velocidad, que desde el punto de vista ambiental, al margen de impactos sobre el territorio, que eso lo diré después, pero desde el punto de vista de modo de transporte, creo que el impacto será tanto menor y estará tanto más justificado desde el punto de vista de esa opción, cuanto más se integre el transporte de mercancías también en los trenes de alta velocidad. Hay, en ese sentido, algunas actuaciones iniciadas y otras previstas, pero tenéis que pensar que tenemos un país que utiliza excesivamente la carretera para transportar mercancías y eso tiene un impacto en términos de emisiones brutal. Luego, si hay una parte que puede haberla, si se hacen las cosas con sentido común, de mercancías que conseguimos que se transporten a través de las líneas de alta velocidad que se han construido, eso sería sin duda un elemento positivo. La segunda cuestión es la electrificación del transporte. Cuando pensamos en el medio plazo, el gran reto que tenemos para reducir emisiones a la atmósfera es el transporte, porque en producción de energía hemos avanzado bastante. En España hay días que más de la mitad de la electricidad que consumimos viene de fuentes renovables y en esa línea vamos a poder seguir, yo creo, de manera sostenida, sobre todo si cambiamos la política energética española, el nuevo gobierno, el que decidan los ciudadanos, efectivamente vuelve a empujar en el sentido de apoyar las energías renovables, pero la electrificación del transporte y, en particular, la electrificación del transporte colectivo es una de las vías más importantes para reducir las emisiones de gases de efecto invernadero asociadas al transporte tanto de mercancías como de viajeros. Y, lógicamente, en la medida que la electrificación sea cada vez más con cargo a fuentes renovables, todo lo que sea electrificación asociada al transporte desde una fuente renovable será un avance. Eso no es en absoluto una utopía. En Francia, que han aprobado hace poco una ley de transición energética que supone algo espectacular en Francia, que es por primera vez el país más nuclear del mundo,
que el 75% de su electricidad lo obtiene de centrales nucleares, se ha puesto como meta reducir la dependencia del país de la energía nuclear, pasar del 75% al 50% en el horizonte del 2025 y instalar millones de puntos de enchufe eléctrico para promover la movilidad electrificada de todo tipo, tanto transporte colectivo como transporte individual. Luego, el tren de alta velocidad, por una parte, hay que verlo en términos de modo de transporte, y eso es mejorable manifiestamente respecto al esquema que tenemos ahora. La segunda cuestión es el impacto que ha creado en el territorio en los trenes de alta velocidad, que en algunos casos ha sido, estoy hablando incluso de infraestructuras que ya existen, ¿no?, que no se ha tenido suficientemente en cuenta pues, corredores ecológicos existentes, no se ha tenido suficientemente en cuenta la calidad de los suelos, tuvimos algún que otro problema en el diseño del tren de alta velocidad Madrid-Barcelona a su paso por Aragón, que puso de manifiesto que los estudios geológicos no los habíamos hecho con suficiente rigor. Y desde ese punto de vista, por supuesto, el tren de alta velocidad, cualquier tren de alta velocidad es una infraestructura que se apoya en el territorio, que genera impactos sobre el territorio, sobre la biodiversidad, sobre el paisaje, sobre los suelos. Todo eso, efectivamente, solo puede justificarse o puede compensarse si hay efectos ambientales en términos de reducción de emisiones a la atmósfera notables. Y ahí creo que tenemos, en general, en todas las infraestructuras de alta velocidad que hay en España, tenemos recorrido para mejorar sustancialmente el impacto ambiental neto, la suma de pros y contras que sin duda tiene. Pero como digo, hay que pensar siempre en qué alternativa se rechaza, qué modo de transporte tendríamos si no tuviéramos trenes de alta velocidad. Y luego yo he defendido siempre que hiciéramos menos inversión en trenes de alta velocidad e hiciéramos más en trenes de velocidad alta, que desde el punto de vista del impacto sobre el territorio, desde el punto de vista del coste económico, hubieran sido, creo, preferibles, porque al final tenemos muchas líneas de alta velocidad, pero no tenemos suficientes trenes de cercanías en las áreas metropolitanas. Es decir, creo que ha habido, en ese sentido, un desajuste presupuestario a favor, claramente, de los trenes de alta velocidad, donde estamos, pues casi, yo diría, a la cabeza de Europa en estos momentos. Pero el impacto ambiental, intentemos verlo también desde esa perspectiva de pros y contras y de, sobre todo, el gran reto de la electrificación del transporte, tanto de mercancías como de personas. La incineración. Yo creo que la incineración no es la opción correcta si frena las opciones que deben de ser prioritarias. Y me voy a explicar. Las opciones prioritarias en gestión de residuos deberían comenzar por la reducción en la generación de residuos, es decir, por el origen del problema. Y eso tampoco es una utopía. Se pueden modificar los procesos industriales para que existan desde el principio menos residuos. Se pueden reutilizar en el propio proceso industrial, en lo que ahora llamamos economía circular, buena parte de lo que ahora, en cambio, dejamos como lastre de residuos. Se puede reciclar mucho mejor y se puede reutilizar. La gran asignatura pendiente, no solo en España, también en otros países de nuestro entorno, son los sistemas de depósito y retorno que permitirían un avance sustancial en ese objetivo de residuo cero que se contempla en muchos documentos de la Comisión Europea, que lamentablemente en esta nueva etapa, en la etapa de la Comisión Juncker, han quedado un poco ralentizados. La idea de una economía circular que efectivamente cada vez produce menos residuos y cada vez aprovecha mejor las materias primas, la energía, se ha quedado un poquito en segunda fila en la Comisión Europea actual. O sea, no es una buena noticia. Ahí están nuestros parlamentarios. El Parlamento Europeo tiene que jugar un papel de acicate
a la política ambiental europea, porque después de etapas en las que la Unión Europea ha sido bastante pionera, ahora sufrimos un cierto retroceso. Y me refería a la incineración como eventual obstáculo al reciclaje, porque yo he vivido como concejala del Ayuntamiento de Madrid la experiencia nefasta de que, a pesar de que en Madrid había separación de basuras, al final buena parte de esas basuras no iba al reciclaje, iba directamente a la incineradora de Valdemingómez, porque era más rentable producir electricidad que ocuparse del ciclo del reciclaje. Si la incineración no se contempla como algo muy residual, con exquisita atención a que lo que se incinera no genere determinados problemas a la atmósfera, entonces perturba el ranking, la jerarquía de soluciones que debemos aplicar a una política de residuos, empezando por la reducción en origen, siguiendo por la reutilización, por el reciclaje y por la utilización de todo tipo de basuras. No solo en España, también en otros países seguimos sin utilizar los residuos orgánicos para generar compost, que es absolutamente necesario y oportuno, teniendo en cuenta la pérdida de calidad de los suelos de buena parte de nuestro país. Por lo tanto, estamos perdiendo oportunidades, sobre todo si al final hay un flujo de residuos que va masivamente a una incineradora. Entonces, creo que eso hay que medirlo en esos términos. Si estamos utilizando al máximo todas las opciones que deberían estar antes de la incineración y, por supuesto, antes del vertedero, porque los vertederos deberían, eso sí, ir desapareciendo tal como nos pide la Unión Europea. Para eso sería fundamental algo que antes comentábamos con Xavier. A nivel de toda España debería existir un régimen fiscal idéntico para incentivar las mejores opciones de tratamiento de residuos, porque si no, tenemos en España la posibilidad de mover las basuras hacia el sitio donde el vertedero es gratuito o más barato, o donde se hace una incineración de aquellas maneras, o donde le resulta más rentable al operador de turno. Creo que en esto hay también mucha posibilidad de mejora, y aunque existen objetivos a nivel europeo, formalmente en muchos de esos objetivos hemos ido ganando, pero, por ejemplo, hemos dejado de desarrollar algunas de las herramientas que he comentado. El esfuerzo individual. Yo creo que hay muchísimas cosas que podemos hacer en la vida diaria, incluso aunque no tengamos detrás una administración que nos lo exija, pero es necesaria la acción de las administraciones. Para separar la basura hace falta que existan contenedores separados, hace falta que haya un sistema de recogida de esos contenedores, que por cierto no haga lo que yo he visto hacer, y yo he denunciado en Madrid que los contenedores que tenían, se suponía, plástico para reciclar, los llevaban a la incineradora, o los propios contenedores de papel. Es decir, tiene que haber un control público, porque si no, el individuo comprometido y consciente del papel que puede jugar ante algo así, pues pierde toda incentivación. Y dice, bueno, si al final todo. Bueno, eso lo he visto incluso en algún aeropuerto español. Los aeropuertos ahora veis que hay contenedores separados. Y un día que el avión salió muy tarde, asistí con espanto a que recogían las basuras de todas las cestas de distintos colores y se las llevaban en un único cubo. Y cuando me acerqué a preguntar, me dijeron, no, si esto lo hacemos todos los días. Bien. También hubo una denuncia por mi parte, porque de verdad que creo que debemos de acostumbrarnos a denunciar aquello que no cumple con las exigencias ambientales que están en las normas. Desde el año 2006 tenemos una Fiscalía Especial de Medio Ambiente, de la que me siento muy orgullosa, porque ha ido extendiendo en todo el territorio herramientas que no solo son punitivas, muchas veces son preventivas, para evitar que pasen cosas por incumplimiento de las normas, tanto de las administraciones como de los privados, ¿no? Impuesto al sol, un disparate para decirlo con una sola palabra, ¿no? Como dirían los chistes de Jesulín de Ubrique, impresentable, ¿no? Lo cierto es que, una vez más, actuamos en contra de lo que hacen nuestros países vecinos, empezando por Portugal, yendo a Alemania, al Reino Unido, a Estados Unidos. En Estados Unidos, en estos momentos, se está haciendo una política de apoyo masivo al autoconsumo.
a la generación fotovoltaica. Y en España, pues, estamos dando marcha atrás. Y al final de la legislatura ha salido un decreto que, afortunadamente, yo creo que la práctica totalidad de los grupos políticos, incluso de los que no están en estos momentos representados en el Parlamento, ya han dicho que en el siguiente gobierno, que esperemos que no tenga una mayoría absoluta, que mantenga el autoconsumo bloqueado, pues efectivamente eso se cambiará. Esta misma tarde el secretario general y candidato socialista, Pedro Sánchez, lo estaba comprometiendo públicamente en Madrid. Lo del impuesto al sol es un disparate. Y además, miremos los países de nuestro entorno. Antes lo decía, ¿qué sentido tiene que en Alemania, con muchísimas menos horas de sol que España, tengan 10 veces más energía solar fotovoltaica instalada, con instalaciones sobre todo gestionadas por los propios vecinos? Ese es el camino, porque además es el camino de lo que dice la Unión Europea. Alguien me ha preguntado después si hay una política energética común. Bueno, esta comisión, la Comisión Juncker, fijó como una de sus prioridades la Unión Europea de la Energía. ¿Y eso qué es? Pues eso es, entre otras cosas, que va a haber dinero para, y ya lo hay, para que haya conexiones que nos permitan producir energía en un país y exportarla a otros países o recibirla, cosa que en el caso de España es especialmente importante, porque España desde hace años exporta energía. Hay quien dice, bueno, ¿cómo se puede ser antinuclear si le compramos energía a Francia? No, no, le vendemos energía a Francia. Desde hace más de 8 años, España es exportador neto de energía y tenemos tal capacidad de generación de energía que la mayoría de los días tenemos sin funcionar muchísimas instalaciones de generación eléctrica en nuestro país. Hay sobrecapacidad instalada. Luego, si tuviéramos más capacidad de exportar energía, podríamos poner en valor lo que ya tenemos instalado y, desde luego, podríamos aprovechar mucho mejor el viento y el sol de nuestro país, igual que podríamos beneficiarnos del viento del Mar del Norte que Dinamarca y Alemania están captando con instalaciones eólicas marinas ya en cantidad muy notable, ¿no? Hay una incipiente política energética. Esa incipiente política energética, por ejemplo, en los últimos documentos de este año, están claramente criticando lo que está haciendo España. Primero, porque España, al paso que va, no va a cumplir con los objetivos de energías renovables que están previstos para el año 2020, porque prácticamente hemos parado el sector. En el año 2008 había 140.000 personas en España en el sector de las energías renovables. Han caído a la mitad, 70.000 puestos de trabajo perdidos desde el año 2008 hasta ahora. Esto es un disparate también porque hay una potencialidad de creación de empleo ligado a tecnologías en las que ya tenemos incluso capacidad propia, como es el caso de la eólica o como es el caso de la solar de alta temperatura. Y eso la Unión Europea en sus últimos documentos incluso defiende en esos documentos el autoconsumo. Dice literalmente que los ciudadanos tienen el derecho a producir la energía que necesitan y que los ciudadanos tienen también el derecho a elegir entre opciones distintas en el mercado eléctrico. España no es el único país que tiene un oligopolio en el mercado eléctrico. En otros países europeos a veces ni oligopolio, hay monopolio. Son sectores que vienen de etapas anteriores donde la electricidad y la energía en general eran sectores nacionalizados y lo que había era un monopolio público. De los monopolios públicos se ha pasado a oligopolios, es decir, a concentración en muy pocas empresas y cuando hay pocas empresas el ciudadano sale perdiendo. El abrir a la competencia los nuevos productores con las nuevas tecnologías cambiará en unos años el mercado eléctrico en nuestro país, sí o sí, porque las tecnologías actuales lo permiten y porque cada vez hay más plataformas de ciudadanos que se desenganchan del sistema eléctrico normal, el convencional, para montar su propia generación de energía a pesar de todos los obstáculos normativos que se están produciendo. La plataforma por un nuevo modelo energético se ha venido desarrollando en los últimos años con organizaciones sociales que están impulsando en toda España experiencias de autonomía energética. Bueno, yo creo que esa es la vía.
no la de la normativa que se acaba de aprobar sobre el impuesto al sol. Las ciudades verdes. En los últimos años, en muchas ciudades europeas y de Estados Unidos, se ha producido un fenómeno, yo creo que muy interesante, de reverdecimiento de las ciudades. Aparición, por ejemplo, de huertos, huertos no solares, sino huertos de los de cultivar hortalizas y fruta, ¿no? Y eso ha ido acompañado también de la instalación en los tejados de cubierta vegetal y de la ampliación de zonas verdes. Esto incluso en una ciudad que aparte del Central Park, el resto es muy, muy, muy urbana, como es Nueva York. Sin embargo, en Nueva York hay ya barrios enteros que tienen los tejados cubiertos de vegetación y poco a poco también, gracias a las ayudas del gobierno americano actual, también se van cubriendo de paneles solares. La existencia en las ciudades de elementos vegetales es fundamental para reducir el calor, para aumentar la humedad, para limpiar el aire y, por tanto, para mejorar nuestra salud y para hacer frente a los efectos del cambio climático. Y en estos momentos, el conjunto de alcaldes que en todo el mundo se están convocando, se están comprometiendo cara a la cumbre de París, a la cumbre del clima, suman entre todos ellos muchísimas iniciativas extraordinariamente importantes. Cualquiera que quiera seguir concretamente esas iniciativas, Naciones Unidas tiene una página donde van entrando los compromisos, las buenas prácticas. Casi todo está inventado y casi todo es viable. Lo que hace falta es tener la determinación de incorporar ese tipo de políticas en las ciudades. Y yo creo que eso lo vamos a ver. Se está viendo ya en muchas ciudades europeas, americanas, con efectos, sin ninguna duda, positivos en términos de calidad de vida. Política energética común, como decía, hay en estos momentos un objetivo de crear una Unión Europea de la Energía que pasa sobre todo por las interconexiones tanto de la electricidad como de las redes de transporte del gas, que, como sabéis, Europa es muy dependiente, sobre todo algunos países, del gas procedente de Rusia, y la diversificación de fuentes para que llegue gas a los países europeos a través de gasoductos, pues es una de las opciones que está sobre la mesa y donde seguramente España también tendrá alguna ventaja añadida por nuestra relación con Argelia en este tema. En todo caso, dejarme que os diga que los científicos nos alertan de que si queremos de verdad que el planeta no vea aumentar en más de 2 grados la temperatura media, porque más de ese aumento es incompatible con la vida en buena parte del planeta, tendríamos que dejar bajo tierra las 3/4 partes de las reservas que existen ahora mismo de hidrocarburos. Eso significa, por ejemplo, que soy absolutamente contraria a lo que estamos llamando hidrocarburos no convencionales, a la práctica del fracking, de la fracturación hidráulica, porque son, además, técnicas que tienen toda una serie de efectos ambientales y sobre la salud y porque significan, entre otras cosas, extraer más combustibles fósiles de la tierra, cuando lo que tenemos que hacer, según los científicos, es dejarlos bajo tierra y hacer todo el esfuerzo posible en invertir en energías renovables, en ahorro y en eficiencia energética y, por lo tanto, en cambios también que son de carácter cultural. Y me parece que había una última pregunta. Bueno, las huertas solares, efectivamente, el primer cambio normativo, y lo digo con todo el dolor de mi alma, respecto al apoyo a las energías renovables, se produjo en la segunda legislatura de Zapatero. Yo ya no era ministra, pero eso no quiere decir que no estuviera siguiendo todo lo cerca que podía las decisiones de contenido ambiental. Y el año 2010 se produjo el primer recorte a las ayudas a las energías renovables. Y desde luego, a partir del año 2012,
ha sido recorte, ha sido moratoria y ha sido ahora esta broma del autoconsumo con el impuesto al sol. Entonces, en ese sentido, yo creo que es fundamental que se cumplan algunos compromisos que varios partidos políticos, no solo el PSOE, también otros, están planteando en sus programas electorales cara a las próximas elecciones generales, que es recuperar el apoyo a las energías renovables y compensar a quienes han perdido tanto dinero porque en su día confiaron en un marco jurídico que se ha cambiado con efectos retroactivos. Esto ha supuesto una inseguridad jurídica que tiene a España en muchos tribunales internacionales. Hay más de 20 pleitos contra el Gobierno de España por haber cambiado la normativa sobre energías renovables en instancias internacionales de arbitraje. Y eso no es bueno para la confianza en la economía española por parte de inversores extranjeros. Desde luego, me preocupan tanto los españoles como los de fuera, porque el problema es el haber cambiado el marco jurídico con carácter, además, retroactivo. Eso hay que restablecer condiciones de apoyo que supongan, efectivamente, volver a la senda de un país que puede ser líder en energías renovables en los próximos años y contribuir con ello no solo a nuestro bienestar, sino también a exportar a países en desarrollo que no tienen acceso a la electricidad, tecnologías limpias como las que están basadas en las energías renovables. Gracias, Cristina. Yo me voy a animar a hacer una pregunta, si se me permite, relacionada con lo que es energía nuclear. La verdad es que uno de los aspectos que he mencionado antes en tu perfil es que eres miembro del Consejo de Seguridad Nuclear y a su vez también es una declarada persona contraria o, digamos, antinuclear, como se dice ordinariamente. Una persona que siempre se ha mostrado su posición, digamos, contraria a la generación de energía a través de fuentes nucleares. ¿Cómo convive una persona de tu perfil en un órgano de estas características? Hay una falsa creencia, que ya es más histórica, de dioena energia nuklearra hobea dela bere produktuetan, baina egia da horren arrazoietako bat dela, inoiz ez dela kontuan hartu duen arrisku hori egindako txosnean. Ze iritzi duzu izan? Sinetxi hori zaudetu dago, energi merkean eta dela. Nuklearra, bueno, banik segurtasun nuklearko batzordeko plenoretan, bost, aholkulari gaude, geuk hartzen ditugu aholkuak egiten diren txostenen inguruan, eta segurtasun txostenen inguruan, energia nuklearra, instalazio da energetiko
dugun ikertzen dudanean, edo hondakin nuklearren biltegietako egoera aztertzea dagokionean. Eta sarritan, ba, nago. Arriskuak dituen energiatzat nugutzenak egotea, eta alternatiba dagoela adierazitzea. Energia nuklearrez hitz egiten hasi ginean, 50. urtean. Bakerako atomoak izeneko ekimen hori. Eskatu zen ekimena sustatu zuen, energia nuklearra ahalik eta modu segurenean erabili izateko elektrizitatea sortzeko. Energia nuklearra merkea dela diogunean segurenik ez dugu kontuan hartzen 50 urteetatik ona inbertsio handiak egin dela, diru publiko eta pribatu asko inbertitu dela zentral publikoek segurtasun maila guztiko energia garatzen berdurik momentan erronka hori izango izan ere iturri garbi zein asegurri bat eta izan genuke baina gure garaiko zelatara eta garaiakan zuten gaur egun ditugun alternatibiek eta gazta enazunara garatu egintzen eta lehenko gokata eta zelera dut ez duzte egintzen dut eta ezin duzte ezan. Euroko gastua eragin du. Eta hori japoniarrek ordaintzen dute noski. Izan ere gobernuak osatu babestu egin behar izan du teknoenpresateko enpresak izan dituen enpresak eta horrek sortutako kalte guztien ondoriak ere ordaindu behar izan ditu. Beraz, aukera energetiko ezberdinen benetako kostea kontuan hartzerakoan, ba, kontuan hartu behar dugu. Zango horrek eragin zuenik, baina ikusi behar dugu aukera guztiek duten biziklo horren oso tasun hori. Galdera bat dugu hemen horren. Euskal Herri dugun
horiek kasu batzuetan era badauzkagu hori adierazten duten dokumentuak San Petersburgotik iristen diren barku eta kobatzuetatik Txernobilko txatarra hondakinak dakartzate. Eta hori hemengo altzairugintzan, Gipuzkoako altzairugintzan erabiltzen da. Denok ikusi ditugu txatarra kilo edo mendi horiek, Pasaian sarritan ikusi ditugu, Gijonen heriotza bat suertatu da, pertsona edo langile batek txatarra horrekin izandako kontaktuaren ondorioz, eta hemengo jendeari iruditzen zaio txatarra zaila dela, izan ere behin portuan bildutakoan, edo bertara iritsitakoan, kea ateratzen hasten da, eta jokabide arraroa egiten du. Segurtasun edo zeintzarako batzorde horri egiten du kultura iristen ari den txatarra nuklear horri ba, egia da segurtasun nuklearerako batzordeak jaso ditu salaketa batzuk horren inguruan eta nik badakit gai hori aztertzen ari garela gure batzordean ezin dizut esan momentu honetan ezin dut erantzun momentu honetan izan ere ez da niri txizetako bat ez behintzat behin betiko txosten gisa baina egia da salaketak egon direla eta salaketa horiek konprobatu egin behar ditugu behatu egin behar ditugu eta aipatu dutzen ez Gijongo portuko langile bat zendu denaren jakiterik nik ez daukat, egia da Espainian azken urteetan egon direla radiazio kasu batzuk, langile jandako radiazio kasu batzuk, baina Aragoiko ospitale batean izan dira, non bertako tresneria medikuntzatresneriaren erabilera ez egoki batek sortu dikoa izan dira, baina egia da kasu hori ez du ezagutzen zuetuko zuetuzagutzen eta ezin zuetuzagutzen. Baina egia da salak egon direla portu eta egiten eta horrekin eta altzeru gintzetan zentzatzen ikusi dugunean egia da espainian bada eta zentzak bada eta autonomia erkidegoi dagokie hori zentza eta beti ere segurtasun nuklearako batzordeak zehaztutako eta osasungintzan eta osasungintza autonomia erkidegoko kompetentzia denez egia da hospitale batetan arazoren bat sortatzen bazaigu hori zaindu eta regulatu behar duan lehen instantzia autonomia erkidegoa da baina beti ere segurtasun nuklearerako batzordeak ezartzen dituen irizpideen baitan ezin dizut amaldez zure galdera zuzenean erantzun baina egia da izan ditugula salaketa batzuk duela gutxi gertatu direnak eta izan daietan ba, materialaren mugimendu bat eta horrek eragina izan dezake, radiologikoa izan dezake eta egia da horrek beharrezko neurriak eskatuko dituela munera batean. Eskerrik asko. Twitter bidez jasotako galdera batzuk aipatuko ditut. Eta bueno, Anitxe Derretaren galdera bat daukat eta berak hirietako hondakinen inguruan aipatzen du Euskadi badago eta bai eragaletzen du ea hori horretan Europan zeiten bide aipatzen eta badago beste politika energetiko zehat hori bai estatuen aldetik bai eskualdetik hondakin politika Europan batira zuzentzau ez berdinak Eta
gehiago berrerabilera bultzatzen duten sistemak, eta izango gailu eta itzulera deposito retorno sistema hori dugu, eta nik gogoan du nola horretan bat zer dela jogurtatu nonplastiko baten eta kuma batekin batzen dituen, eta gero, beirazko ontzi hori denetan izan zen, eta hori hain zaharra zen idioti berrera biltzen aldea eta beti ere berrera biltzen aldeko eta ontzien berrera biltzen aldeko ekin berrizan dira, eta hain ikusten horrelako ekin puntua batu fundazio bat eta bere zuzendarien artean badago nire esperientzian zetekin garrantzitsua izan den pertsona bat, Domingo Jimenezen zan, bera 8 urtez Europako ingurumen agentziako kide izan zen, eta Retorna fundazioan dago. Beraz, ikusi nahi badituzu beste herrialdeek dituzten ekimenak eta esperientziak, eta Espainian martxan jartzen ari direna, bere Retornaren webkunean sal zaitezkete, eta bertan informazio oso ona eskaintzen dute, eta gaia interesatzen edo energia berriztagarrien gaia interesatzen zaizuen guztientzat, gomendatzen zuet energia renovables izan duen aldizkaria hau, energia berriztagarriak kalitate handiko aldizkaria da, eta badago fundazio bat energia berriztagarriena dena, Domingo Jimenezek zuzentzen duena, izan ere lan hau zuzunetik mordoa egiten du. Zituen helburuak edo adostu dituen helburuak eta lehuzien zerbeti izan dira klimaren politikarekin loturiko izan dira. Beraz, igorpen murrizketa helburuak eta helburuak eta da, ekimen horiek osatu ditu. Orokorrean aztertzen badugu Europa mailan momentuan ez da intentzen deklarazioa adierazpen bat baino gehiago. Bertan agertzen da nazio barruko merkatu energetikoetan konpetentzia gehiago izan beharko lukeela, baina aipatu duen moduan momentuz herrialde bakoitzak bere antolaketa du eta oligopolio izan ditu eta gehienez 4-6 enpresa izan ditu edo kasutzetan bat energia sortzen dudanak. Beraz, zaila da kompetentzia sortzea baldintza horietatik eta herrialdeetako egoeraz baino horietatik abituta, baina egia da energia berriak eta baliabideek non sortzen duten pertsona kontsumitzailea bere energia sortzea horrek kompetentzia berri bat sortzen duela eta espero aurretik esperetzen kompetentzia, beraz, enpresa handiek orain ez dute elkarren arteko lehia bakarrik izan ere, bat dago aukera, herrialdeak elkartzeko eta erabiltzen duten energia hori sortzeko eta aldaketa hori benetan handia da eta etorkizunari begira oso esanguratsua izango da eta eraldaketa handia ekarriko duen erronka izango da. Eta urte honetako dokumentuek, Europako Batzordeko dokumentuek, aitortzen dute eraldaketa hori eta izatzen dut, badagoela eragile berri bat dela. Berak energia berriztagarriak sustatzen dituen dira funtsak.
segurtasun energetikoaren aurrean ezpena sustatzeko, baina egia da gaur egun arte merkatu guztiak ezberdinak direla herrietatik aldera elkarrera Espainia Portugalekin duen bitakoa, baina horrean herrialdeak ez daude oso lotuta eta Europar batasunak zertutako helburu bat da hori. Hau da, ehuneko hamarreko elkarrera gina lortu nahi da herrialdeen artean gutxienez auzo edo ondo dituen herrialdeke. Energia hori ehuneko hamarreko energia hori onduko herrialdeetara esportatu edo inportatu ahal izateko. Kristina, urtrago bat egiteko aukera eskainiko dugu, izan ere hemen galdera zerrenda amaigabea dugula dirudi. Twitter bidez iritsi zaigun bigarren galdera bat egingo dizut eta gero publikoko txandarekin jarraituko dugu. Behar bada garapen legislatibo gehien izan duen auzi bat landuko dugu, hau da zoru kutsatuen inguruko alorra landuko dugu. Europan ez dago honen inguruko araudirik, ez dago zuzentararik, ez araudirik, ez tresnarik, tresnazatzik, ez mintzat loteslea denik. Eta egia da, hori horrela izanik ere, beraz, zer esan diezaguk ezu horren inguruan eta zer ikusten duzu izan ere auzi hau estatu bakoitzak bere kabuz aratu du orain arte egia da. Espainian badago araudi bat Espainian eta beste hainbat araudi bezala honek elkarlana eskatzen du administrazioa. Ekonomiarekin ere eta industriarekin ere armadik lanien behar dira. Zetutako lurrak dira modelo industrial batek eman digun ondarea eta izan ere gari bateko industrializazioak etzuen bertako gastu, kutsadura gasturik planteatzen eta egia da Espainian badira lazoru kutsatu asko, baina Europako gainerako herrialdeetan areago kutsatutako lurraldeak dituzte eta beraz estandar herrialdeko oraindik kutsadura handiko zoru kopuru handia edo zoru area handiak dituzte. Alemaniaren kasua esaterako, Alemanian nik ikusi ditut zer den industriaren eta minen mehatzaritzaren batzaren eragin zentzu diren eta horrek eragin ditan du Alemanian guk baditugu zuru kutsatu batzuk, gai ezberdinak dituzena, batzuk beste baino toksikoagoak dira, baina bertan estandar ezberdinak zehaztu arren, nik ez dut ikusten Europar mailako sustapenik. Zergatik ez dut ikusten ukatu egitelako batik estandarrak inportatari zertzen diote, izan ere kostu handiak ditu eta benetan gastu handiak eskusatzen du, are hain zabalik kutsatuko are hain zabalik garbitzea. Beraz, ez dut bakoitza modu autonomoan ari da eta nik uste pelagurrera edo eta horrela Europa sortzeko asmo handirik horrek arrazen ere ordu izan ere kutsatu horiek eta bakoiferoak kutsatuko ditugu igorpenak ere kutsatuta egongo dira eta beraz publikoan ondorioak jasango ditugu eta horiek saihestu egin beharko genituzke horrek erantzule publikoak behar beharko dituzke hilo bat jarretuko eta bertan inbertsatuko lirateke egia da zela asmoak izan politikoak batu ahal izateko. Lanari
horretan aurrekontuak egin dituen, baina orain nekazaritza, ingurumen, arrantza ministeriora jotzen badugu, ez dut ikusten bertan autonomia erkidegoekin den identifikatu izan duguna, eta beraz, ari kutsatutako lur horren berrez eta restauratzea exigitzeko aukera izan dugu, baina horiek esku batko atzeken zebatzeko. Izan ere kasu gehienetan, kutsadura horiek aspaldi duela denbora asko, gustatu altira, eta beraz ez da erraza orain, erantzukizun agertzea edo adieraztea. Hor, bi galdera ikusten ditu, torratzean bat, eta beste bat hemen. Kaixo, Jesus naiz, eta jakin nahi nuke zergatik den elektrizitatea garestiago Espainia Europan baino. Horren inguruko jakin nahi duzuen guztiontzat, hau da, guk tarifen defizita esaten diogun horren inguruko informazio nahi baduzue, webgune bat aholkatu bertan gukidazten ditugun artikuluak eta liburuak ipatzen ditugu, baina bertan defizit de tarifa edo elizaren prezioa agertzen baduzue, badaude Jorgeren artikulu batzuk aipatzen dutenak, nola, lor dezatugun, zer beratu dugun elektrizitate garestia Espainian, bertako ekoizpen hidroelektriko eta ekoizpen hidroelektriko horiek erabat amortizatuta daude momentuan, eta zentral horiek amortizatuta daude, eta oso guztia dute, baina elektrizitatea merkatuko prezioak garestienean saltzen dute, ziklo kombinatuen prezioan saltzen dute, eta hor paradoxa bat dago, izan ere gasa zenbat eta garestiagoa izan, orduan eta onura gehiago dituzte Espainiako enpresa elektrikoak hori merkatuko prezioaren eta kostaren arteko desberdintasunaren inguruan. Hori da Espainiako erregulazioa duen eraginik maltzurrenetako bat, hori modifikatu egin beharko litzateke auditoria batekin bertako kosteak aztertzearekin, izan ere tarifa defizita aipatzen denean eta esaten dugunean defizita sortzen dela enpresa elektrikoen dirusarrerak euren kosteak baino txikiagoak direla diogulako, eta egia da bertan bat direla koste ez soy Silvia Gay y quería... Kaixo, Silvia Gay, naiz, eta hausnarketa txiki bat egin nahi nuke. Alderdi etikoa den inguruan egin dago, inguruan, eta egoaldearen artean egin dago, ekarpen hori, da, pobrezia, justizia klimatikoa aldaketa, eta hori guzti hori.
Beste galderaren bat dagoen biratuko dugu, bai hemen aurrean badugu beste bat. Manu González, naiz. Eta administrazioen ekintza politikoaren dei batekin aimatu duzu, hau da modelo aldatzeko dei batekin. Eta gobernantzari dagokionez bi galdera egin. Era horren inguruan. Onartu egin duen egin duen egin duen horriak egin duen bat hori, joan den azartean eta nik galdetzen duz erratik, garren eta asun momentu honetan, gobernatzen duen gertatzen duen korik. Eta bestetik, epatu duzu, marko juridiko baten beharran, ingurumena garezteko, hain beharrezko den berri bizia izateko. Eta zuk ministro gisa arau batzuk garatu zenituen, eta egia da, Europak duen korpusare garrantzitsua dela, baina momentu honetan ikusi beharko nuke Europar batasun eta estatu batuen artean lantzen ari diren merkataritza librerako tratori izan dohore Eta hau txiko lukela iruditzen zaitu, zer esan induzun hor ningun ezkerrik asko. Beste galderaren bat dugun ikusiko dugu. Arratxaldeon, Kristina. Jon naiz, eta niretzat plazera izan duen edukitza. Nire galdera da, azken denboraldi honetan, ez zabe da, indartxua dago, produktu transgenikoen inguruan, modifikatutako produktuaren inguruan. Eta nik egon dut Monsanto dela gaia sortu duen eta berak sustatzen duela egon guztian kultibo transgeniko hau. Zein den zure iritzia galdu nahi zu eskerrik asko. Azken konekin hasiko naiz izan ere anekdota divertigarri bat aipatuko dut eta hainbeste teknizismoren artean ba, ez leuke gaizki hau jakitea behar bada. Aipatuko dut Wikileaks-eko informazio horiek agertu zirenean espiatu izan zen ministroetako bat nintzen, diplomazia Amerikarrak espiatu zuen ministroetako bat nintzen, eta bertan aipatzen zen eta egia da. Amerikako enbaxadorea nian etorri zela zerren ni Europar batasuneko ministroen batzordean defendatu lako batetik eskeniko inguruko moratoria orokor bat egiteko defendatzen duen independentiak ziren eko ikerketa egiten ezen bitartean presauetan ingurumenean eta osasunean zuen eragina ikertzeko eta bestetik blokea eta guk genuen gehiengoa gure blokeak, Europako herrialdeen bloke honek eskatzen zuen herrialde bakoitzak erabaki beharko lukela transgeniko eta libre geratu behar zuen eta egia da momentu horretan Espainia zelaia da transgeniko gehien erabiltzen ziren una zela Espainia zela transgeniko gehien erabiltzen zela eta bueno, nire hori egokitu zitzen da ministro nintzen garai hartan eta Ameriketako enbaixatzailea nire bulegora etorri zitzen da nahiko lotxagabe eta esan zidan jarrera aldaketa baterako deia egiten zidala, izan ere horrek aurrerapena frenatu edo oztopatuko lukela, eta nik galdetu zeinen aurrerapena zerena transgenikoak sustatzen dituzten enpresen aurrerapena geldiaraziko dut, bueno, ni hemen nago, nik zerbitzu publikoarako bukatzea dudalako, eta interes publikoak bultzatzen nagoelako, ni ez nago hemen enpresa batek edo teknologia batek bultzatzen zelago eta egia da, enbaxatzailea benetan etxeka betu eta joan zela, eta hori agertzen da Wikileaks-eko paperetan, eta bertan agertzen da, nik ministro izateari utzi nionean, ba, benetan poza hartu zutela. Bueno, hori historio horren zati da, eta bueno, ba, behar da nik buru bat egin beharko nuke, izan ere mundu guztiretzai horrelako hori gertatzen. Hau da, zuk Ameriketako
embaixadorearekin dituzun elkarrizketa hauek azkenean publikatzen den horren zati izaten nik, ez da guet inolako arazorik horrelako gauzak publiko egiteko, nik benetan sinisten nuena egin nuen, nik nuen posizio horretatik, eta benetan gehiengoa zen posizio bat zen, Europar Batasuneko ministroen artean, eta oraindik ere herrialde askok, Europar Batasuneko herrialde askok, ez dituzte transgenikoak nahi euren herrialdeetan, eta nik prebentzio berdina bultzatzen dut horren inguruan, izan ere badaude froga batzuk, transgeniko jakin batzuen froga batzuk, eta niri kezka sortzen didate, benetan zenbateraino dakigun horien eraginen inguruan, bintzat transgenikoak identifikatu den ez da parte, beste transgenikoak ere zein eragin duten ez dakigu, eta ez dut uste hori denik etorkizuneko nekazaritzaren eta elikaduraren irtenbidea, nik uste herrialde askotan egiten den moduan, nekazaritza askoz ere ba, ingurumen eta ziklo biologikoekin errespetu gehiago duen nekazaritza basuzatu beharko genuke, eta ba, behar bada guztia oraindik ez dakigun prozesu horiek aldatu behar gendu, izan ere oraindik ez dakigu produktu horiek beste kultibo batzuetan zer egin duten, nik ministro gisa lortu ez nuen, inberta gauzetako bat da, gobernuak koexistentzia dekretu bat onartzea, kultibo edo hazi, niko eta ez transgenikoan artean, bertako ministroa, ingurumen ministroa planteatzen zuen, hainbeste exigentziarik ez egoteko, nik aipatzen dituen hainbeste exigentzia ez egoteko, eta akorturik lortu ez genuen azkenean koexistentzian dekretu hori gabe geratu ginen, eta beraz Espainian, eta egin transgeniko asko daudela, ba hor agertzea proba batzuk, non badagon polinizazio gurutzatu bat, benetan ekologikoak diren haziekin edo kultiboekin. Beraz, agrikultura mota sustatzen ari gara, eta nik uste beste intzentzia batzuk ere kontuan hartu behar ditugula, hori bat edo uste sustatzeko berriro diot, nazio arte maian, nire ustean egiten den ikerketa transgenikoen eraginen inguruan, oso baldintzatuta dago multinazionalek duten posizioetik, izan ere, eurek finanzatzen dituzte ikerketa hiluetako asko. Eta hori ez da transgenikoekin bakarrik gertatzen dena. Nazioarteko osasun erakundeak berri urte behar izan zituen. Erretzaile pasiboek euren osasunean aktiboek bezain besteko arriskua zutena izan ere. Berri urte behar izan zituen izan ere tabakoaren sektoreko enpresen presioa hainbestekoa izan zen, non txosten mediku kakotxe artean ugari zeuden erretzaile pasiboek inolako arriskurik ez zuten azutenak. Beraz, ikerketa independenteak egin behar dira, independenteak eta horretarako instantzia publikoak behar ditugu, eta ez ditugu sektore baten, enpresa baten, interesak edo teknologia baten interesak sustatu behar. Hori azkeneko galderari dagokionez, etikari eta transnazionari dagokionez, Europar Batasunak lortu bere igorpenak murriztea, 1980-etik ona, egin batean, esfortzua egin duelako efizientzia energetikoaren aldetik, eta aurrezpen aldetik, eta energia berriztagarrien aldeko apustua egin izanagatik, baina badago beste alderdi bat, hau da, Europako enpresen ekoizpenaren zati bat deslokalizatu egin da hirugarren herrialde batzuetara, bertan arau sozial eta ekoizpen arauak lausoagoak dira, eta gero produkzio hori txertatu egiten da, guk kontsumitzen ditugun produkzioetan kalkulatzen da, gutxi gara bera Txinako igorpenen 25%, eta bera da momentu honetan igorpen egin dituen herrialdean iraganeratzen da, baina gaur egun horrela da. Bertako igorpenen 125% Txinan egiten den ekoizpenen ondoria da, guk erosten ditugun Europako biztanleek erosten ditugun produktu horien ekoizpenean egindako
teoria da, eta beraz, Txinan esaten dutenean, etzaitezta inzinikoak izan, izan ere, zuek diozuenik atmosfera gutxizan dut, baina zuek nik produzitzen edukizun dutena ekoizan duzue, zuek zuen produkzioa leku aldatzen duzue, eta beraz, beraz hori aldatzen duzue, eta guri, guk jenatzen dugu beraz. Eta hori horrela da, eta beraz ekitateaz edo justizia klimatikoaz hitz egiten dugunean, inolako zalantzarik gabe mundu mailako konbergentzia batera iritsi beharko genuke, eta perkatibita tonak kontuan hartu beharko genituzke, herrialde guztietan sortzen denean. Horrek esan nahi du, perkapita tona gehien ekoizten ditugunak gutxitzea, gure gorpena gutxitzea, batzuek hori egiten dute, eta beraz hor margin bat utzi beharko dela, horretan izan ere oso errealde txiroak daude, oraindik ere elektrizitatea ere ez dutenak, eta horiek ez dute erregai fosilik ia kontsumitzen, eta sufritu egiten dituzte klima aldaketaren ondorioak, beraz hor nolabait konvergentzia hori zehaztu egin beharko da, eta atxibioton horiek konkulatu eta konkulatu beharko dira, beste area bat da zinua garapenerako eta herrialde pobreen garapenerako laguntza gehien sortzen dituenak gure bantzatu ginen Europa barruan kompromisorik handien Europa markatu kompromisorik handien aduten herrialde dut horre euskagu sortzea, hor daukagu Finlandia, Norvegia ere bai, ez eta Europa bat sortzen izan herrialde horiek aspaldi genitu zuten euren barren produktu horrean ez 0,7 famatu hori, eta horrekin laguntza horrekin ahalbidetzen dugu ezinbestekoa den gauza bat, hau da herrialde txiro horiek marko normatibo bat izatea bertako kalte, ingurumen kalteen erantzukizunak zehaztu ari izateko. Momentu honetan badaude planetan leku batzuk kalte handiak sortu dituztenak Europako edo Amerikako enpresak sortutako kutsaduraren inguruan, hor daukagu Afrikako, Nigerreko delta hori erabat kutsatua izan dena petrolio ekstrakzioengatik edo meatzaritza ere aipatu duzuk, bai bertako baliabide natural hori guztiak galera eta arriskuetan gabe izan ere herrialde horietan ez daude hori erregulatzeko instituzioak exigitzen duenik eta lege hori ni ministro nintzela onartu genuen ez zedin alakoian gertatu zen hori du eta ikusten guk gastatu hori guzti hori instituzioak sustatzea eta erantzukizunak eskatzeko ezeko gai izango den instituzio horiek eraiki ahal izatea eta nazioartean mugimendu bat sortu beharko duten horretarako interesan dugu, egon beharko lukete nazioarteko auzitegi batzuk ere genozidioak epaitzen dituzten moduan edo gizateriaren kontrako krimenak epaitzen dituzten moduan osasun publikoan kalteak sortzen dituzte kutsadura batik, deforestazio batik, ekosistema kolapsagatik, azkenik, Europar Batasunak, deforestazioari dagokionez, araudiak antolatu ditu, garatu ditu, importazio batzuk debekatu izateko, hau da, denetan, euren bideak eta ziurtatuta ez duten basorien urtireketako produktuiek debekatzeko euren bideak. Eta horrek albietu berkluke egurra edusten dugun herrialdeak benetan beritzi analizatzeko benetan modu batean kudeatzen diren baso horietatik datorren egur hori ezagutu analizatzeko horrela berio gure baso bat sortu analizatzeko eta zendatzeko eta bestetik benetan egurra dutzeko zuntxipenari
baina benetan ez dira nahikoa, dauzkagun hauek, eta egia da, enpresek duten erantzukizuna, eta hau, enpresa espainiarekin debatu izan du, benetan beharrezkoa da hiritarrek eta botere publiko gure enpresei exigitzea Espainian konpromisoak hartzen dituzten euren aktibitateak beste herrialdeetan duten eraginaren aldeko konpromisoa hartzea ere izan ere batzuetan normatibarik gabeko edo zaintzarik gabeko herrialde horietan izan dituzten instalazioak eta horrek ere parte hartu beharko luke negoziatzeko modu erantzukizunezko modu batean eta nanuk duen erantzuteko azkenezko prozesu bat, eta bertan gobernuzko erakundak eta gehiago txertatu dira elkarrizketan, eta ez tabaidetan, eta beti egon dira ateak itxi diren hauzi batzuk edo bilar batzuk hori beti egon da, baina non jarri behar du gorriko mugan egia da, batzuetan herrialde batzun arteko negoziaketetan ba herrialdeek benetan oso sentsibilizazio handia duten herrialdeek zehutzen dute, eta diskrezioa eskatzen dute ez tabaida batzuetarako, baina orokorrean gardentasunak izan beharko luke araua eta salbu espena benetan ez parte hartzeak izan beharko luke, izan ere, sarritan exigitu dugu, eta Ariseko hitzarmenak ere horrela aipatzen du, parte hartze publikoa sustatu behar dela ingurumenaren inguruko auzietan, bai nazio maila, bai nazio arte mailan ere. Eta beraz, zuk esan dagoa, adierazgarri iruditu zait, nahiko modu negatiboan. Azkeneko puntua, estatu batekin dugun tratatua polemika baten iturri izan da, eta gomendatzen dizuet, Europako batasunak emandako ebazpenak irakurtzera. Zuzetzen ere bertan, talde parlamentario oso kritiko agertu dira honekin, nahi batetik negozio moduagatik, izan ere duela lau albistegi arte oso lausoa izan da informazioa, orain egia da informazioa goiago dagoela, horrein itxigabe dagoen tratu hori nola onartu da goen informazioa eta batasunak galtzen badu nola baita existentzia maliko existentzia sozial horren ingurukoa eta oso publiko hori existitzeko dituen esan da jaisten baditugu, estatu batu, baina bai, jaisten baditugu, bere izaera hori galdu egingo lukera iruditzen zait. Europa proiektua aipatzen dugunean, ez da, Europa gehiago exigitzea, baina Europa on gehiago exigitu behar dugu. Balioetan, oinarritutako Europa behar dugu, exigentziak bultatzen dituena, osasun publikoa, ingurumena, gizartea sustatuko duen, exigentzia horiek eskatuko dituena, inguruko herrialdeak edo inguruko beste herrialdeak, eskerrik asko Kristina, tamalez denbora agortu egin zaigu, badakit galderak dauden, azkena eskatzen didate, ez dakit badugun horretarako tarterik, bueno, azkena. Arratsaldeon, ingenio naiz, eta egia da industria eta administrazio ezberdinei exigitu egin behar egotatu egin behar egotatu klima aldaketaren kontra borrokatzeko, baina ikusten dugu hiritar gisaki hasi behar dugula postura ematen eta pertsonalean edo txikian baita ere aurre egin behar dugu eta horretarako autoa genioke eta garraio publiko ez den gutxakorrak erabili beharko duzkela, hori batean bizikleta, trenbidea, garraio publikoa, eta bat hemen Donostian kutsaduran eragin gehien duen elementua garraioa da. Garraioa eta auto pribatua zer esan nahi dut horrekin bizikleta ere badu zer esan nahi dut horretan klima aldaketaren
zerikusirik. Parisko alkateak duela gutxi esan du ezin dela klima aldaketaren kontra borrokatu baldin eta ez fazeluen apostolik horrean. Bueno, nik informazio txiki bat bakarrik eman nahi nuen izan. Bueno, para finalizar, ekitalde hau isteko bi aipuen ditut batetik, lehenengoa, benetan pertsona batean eta ingurumen bektore guztiak baintzen dituen hainbesteko informazio ditugu hemen, galdera ugari egin ditugu bektore ezberdinetan, ez dugu ahulunerik ikusi edo hori benetan harrigarria iruditzen zait, eta bigarrenik itxaropen bat. Embaixadora Amerikarri gonbidatu beharko genuke, berarekin hitz egin genuke, zoragarria izango litzateke, alaber, Kristina berriro ere, ministro izango litzateke, posible den, baina benetan onuragarri izango litzateke, hori etzeko ingidoian, ez da? Eta azken txalo bero hori eskain horretik, merkataria, privazitatea, eta bertan iren morren izan dugu, Freedom Center Kosovoarreko jabetza du, eta Columbia Universityko kide da, eta bertan nagoetan saian, hemen elkartuko gara beraz, eskerrik asko eta txalo bero bat.